Ni hasi nintzen landa eremuan lan egiten, batez ere emakumeekin, eta horrek ikuspegi bat izateko aukera eman zidan, batez ere esparru horretan eta emakumeekin lotuta zuen, Baina, handik urte askotara, emakunden zuzendari bezala sartu nintzen, edo izendatua izan nintzen, eta ordurik ona horrek aukera eman dit esparru honetan eta emakumeek lan munduan baduten parte hartzeari buruzko ikuspegi zabalago bat izatea, eta egia da, hor dagoela soldatarrakala, hor dagoela baita ere segregazio horizontala, horren ondorioz emakumeak lanpostu edo batzuetan kokatzen edo konzentratzen dira, hirugarren sektorean, bereziki, non gutxiago ordaintzen duten, eta horrek guztiak eragina du euren bizitzetan, eta nik uste dut bermatu behar duguna dela bereziki emakumeen autonomi ekonomikoa bizitza osoan zehar, Nik 5 urte ditut emunen lanean, aholkularitza bat da, kooperatiba bat. Duela 25 urte sortu zen eta euskararen bueltan sortutako kooperatiba bat da, baina urte hauetan zehar bestelako jai sozial batzuek ere jorratzen joan dena. Eta tartean genero berdintasuna izan da landu duen eremuetako bat, ezinbestean. Gure sorreratik bertatik oso presente egon den gai bat izan delako, eta momentu batean ere gizarteak berak zegoen mugimenduagatik eta eskaeragatik urrats hori ere ematea planteatu zelako. Eta zerbitzu horretan ibiltzen naiz lanean, eta zerbitzu horretan lanean nagoelarik argi ikusten dena da badagoela inflexio puntu bat oso berriki gertatu dena, guri lan mailan ikaragarri eragin diguna, eta dira 901 eta 902 dekretu horiek, ezta. Lege aldaketa horrek ekarri egin du enpresa askotan genero berdintasun plana egiteko derrigorra. Beti ukitzen dugu, zalantza derrigorra noraino den egokia, horrelako neurriak eta pixkat posizio horiek hartzeko. Baina egiare bada, derrigorrik ezean batzutan ez direla mugimendu batzuk ematen, Eta sustapena ere egoki ezkonduz gero, bide egoki bat izan daitekela iruditzen zaigu. Eta desiragarria iruditzen zaigu aldi berean, horrelako neurriak beste eremu batzuetan euskararen esate baterako ere hartzea, Orain arte, boom horrekin, lege aldaketarekin goraka egin du enpresetako berdintasun planen kopurua. Langietik gorako enpresetan eguneko eren batek edo baditu berdintasun planak, eta oso epe laburrean eman da jauzi hori. Eta euskararen eremuan ordea, eguneko batak dauka euskara plan bat, orduan, pixka bat, bi gai horiek, biak ere oso zehar lerro eta oso gertuko egitugunak, iruditzen zait, ispilu egiten dutela askotan, eta genero berdintasunean egiten ari diren aurrera pauso horiek, beste eremu batzuetan ematea ere interesgarria dela iruditzen zaigu. Nire kasuan hasi nintzen begirale moduan, nahiko sektore feminizatua dela baita ere, askotan emakume gazte asko elkartzen gara bertan, eta bide horretatik heldu nintzen Euskadiko Gazteriaren Kontseiluko presidentziara, Ja 6 urte daramatzat bertan, eta nik hor gehien nabaritu duena edo ikasi duena izan da, faltan bota izan dudala emakume referenteak botere edo erabakitze espazioetan ikustea, Azkenean, Euskadiko Gazteriaren Kontseiluko presidentziak bada publikoki hitz egin behar duen arduradun bat, bada askotan, hainbat espaziotan topatzen den kargu bat, eta horretarako ahalduntze bat beharrezkoa dela garrantzitsua ikusi dut, Eta hor ikusten dut etorkizunera begira eta
urrengo gazteak sartzen direnean adibidez EGK-an edo beste hainbat esparrutan ere igual oraindik emakume gazte moduan behar ditugula erraminta gehiago pauso horiek aurrera emateko eta bueno, seguru egoteko, askotan ikusten dugulako emakume asko lehenengo pauso hori emateko lanera begira edo, bueno, konparatuta mutil gazteekin edo gutxienez nire inguruan ikusitakoaren arabera, igual baina baritu dela, haiek askotan ausartagoak direla, eta igual gabezi hori da ustut landu dezakeguna, guk ere erdian egoteko eta pauso horiek aurrera eramateko. Bai, uste dut, zentzu horretan eskidetzak izugarrizko garrantzia duela, umeekin txikitatik gai hauek lantzea eta barneratzen joate horrelako balioak, ezta? Eta lehen aipatu dituzu enpresak, ezinbestekoa da, enpresetan beste antolatzeko moduak martxan jartzea, berdintasuna errealitate bihurtzeko, zentzu horretan gure erakundean ere babesa eta laguntza ematen zaie enpresei berdintasun planak egiteko ikusi dugulako ezinbestekoa dela, ez? Eta importantea da baita ere, ez dakit, zaintzari eta lotuta dago, ez? Azken finean emakumeak lan munduan ibilbide bat izan alizateko beste esparrua, zaintza esparrua hori ere ondo konponduta egon behar da, erraz esan da, ez? Orduan hor, zaintza lanak erantzukizunez banatzea, hor zerbitzu egokiak egotea, guzti horrek eragina izango du, ezta? Eta beharrezkoa da hori bermatzea, ez? Lehen aipatu duzu baita ere, emakumeen presentzia, ez? Lan munduan, azkenengo urteetan nabarmena izan da emakumeen presentzia lan munduan, baina ez hainbeste gizonena etzeko lanetan eta horren kudeaketan, ez? Orduan, ikuste dut hori oraindik, nahiz eta pausoak emon diren, konpondu beharreko zerbait dela eta eragin zuzena duela emakumeengan, ez? Eta azken finean bermatu behar duguna dela emakumeen autonomi ekonomiko hori euren bizitza osoan, ze unibertsitatean gehiengoa dira emakumeak, eta gero hori ez da islatzen lan munduan. Beraz, hor badugu zer egite. Lan feminizatuek egon badaude eta gainera lan feminizatuak dira emakumeak gehiengoak direzen lan horietan, ez? Eta hainbat ikerketek adierazten dute, naiz eta aurrera pausoak eman oraindik oso konzentratuta daudela emakumeak batez ere lanpostu konkretu batzuetan, zaintzarekin, zerikusia duten lanpostu horietan, hezkuntzarekin, eta hori segatik gertatzen da, neurri handi batean, jasotzen ditugun, ez dakit, balioak eta balioengatik eta heziketagatik eta rol eta estereotipo asko daude hor eta nahi gabe horiek barneratzen ditugu eta gero aukeraketak egiterakoan eta batez ere unibertsitate mailara heltzen direnean emakumeak normalean aukeraketak izaten dira estereotipo eta rol horiekin lotuta dauzenak, ez? Eta horregatik naiz eta aldaketak egon badaude, oraindik gehiengoak dira espazio horietan, ez? Eta hori da apurtu behar duguna, eta horrekin apurtzeko, uste ezinbestekoa dela guztion ekarpena, ez? Hezkuntza mailan, baina familian bertan, eta gero kontuan izan behar dugu, gazte jasotzen dituzten mezuak, askotan ez direla berdintasunaren aldekoak, eta horiek ere, estereotipo eta rol horiek bermatzen dituztela. Orduan, argi izan behar dugu, lan egin behar dugula hori horrekin bukatzeko eta espazio ezberdinetatik, nire ustetan. Bai, ora aipatu duzunarekin, unibertsitateak
kontuan izanik, kontseilu moduan ere hori aztertu izan dugu eta ikusi dugu nola oso argi bereizten dira egiten dugun aukerak eta hori, ez? Nola oraindik orokorrean mutil gazteek gehiago jotzen dute ingenieritza moduko ikasketetara eta emakume gazteen kasuan oraindik erizainak, irakasleak, eta errepikatzen direla justu aipatu duzun hori, ez? Rol horiek. Nik uste dute esan bezala, azken finean, jasotzen ditugun jarrera ezberdinak inguruan eta ikusten duguna gure inguruan eragina duena pauso horiek ematen ditugunean, ez? Azken finean ikusten badugu telebistan iragarkietan adibidez, etxea garbitzeko produktuetan beti agertzen direla emakumeak hori ordezkatzen, egia da ematen duela bakarrik gu gaudela garbiketa horiek egiteko, ez? Eta hor, baita ere, zein balio eman zaion lanpostu horiei, ez? Eta zein puntutara arte, pandemian ikusi izan dugu, ez? Zein beharrezkoak diren eta gero nola egon diren bigarren mailan eta naiz eta orain ikusgarritasun eman jarraitzen duten bigarren plano horretan, ez? Eta oraindik bereizketa horiek ikustea gure aukeretan edo gure egunerokoan, nik uste dut hor bide luzea dugula egiteko. Aipatzen zenuen banaketa hori, ez? Nola mutilek, gaztaroan eta neskek autu batzuk egite dituzten ikasketei begira, oso lotuta rolen eta estereotipoen banaketa horri ere, gero islada dauka zuzena gainera lanean. Zuk egite dituzun ikasketen araberako lanpostua erdiesten duzu. Eta gutxien aitortu eta baloratzen dien lanpostuak dira hain zuzen ere, rol eta zera horiekin zer ikusia daukatenak, ez? Sektore feminizatuetan prekarietatea izaten da nagusi. Eta hor dauden lanak beti etortzen zaigu igual zaintzarena, garbiketarena, ez? Baina egia ere bada, maskulinizatuak diren sektoreetan, eta horiek ez dira hain prekarizatuak, nolabait esateko, industria eremua esate baterako, emakumeen parte hartzea urteetan zehar emendatzen joan dela, baina oraindik ere ez dela nagusi, gutxiengo dira bertan, baina ez hori bakarrik. Betetzen dituzten lanpostuak segregatuta daudela ere horizontalki. Emakumeak daude lanpostu jakin batzuetan da gizonak beste batzuetan. Esaterako tailerrean, ez da ikusten ia emakumerik, eta zer ikusi daukan hori batean ikasketekin, ezta? Eta bulegoetan ikusten dira nagusiki emakumeak. Baina bulegoetan ere bi mailaketa dago, ezta? Zera zuzendaritza postuetan eta gizonezkoak nagusi dira, eta ingenieritza eta horrelako lanpostuetan ere bai. Ordea, administrari lanetan, harrera eginez, giza baliabidetan, hor emakumeak daude, eta bertan daude, zaintza, atenditzea, horri lotutako lanpostuak direlako. Da, ze gertatzen dugu lanpostu horiek aztertzea ditugunean? Beste baino baldintza eskasagoak dituztela, nahiz eta enpresa berean kokatuta egon. Justu emakumeek betetzen dituzten lanpostuek, baldintza okerragoak dauzkate. Bai soldata aldetik, ez daude berdin baloratuta lanpostu horiek, nahiz eta batzuetan ere balio berekoak izan, da hor datorez beste erronketako bat, balio bereko lanpostuak aztertzen hastea. Hori ez da gertatzen gaur egun, gainera gertatzen da batzutan ere gain kualifikatuak daudela bertan dauden emakumeak, ze historikoki izan ziren lanpostu horiek administrarienak esaterako, pixka bat gizonaren lanaren osagarri ziren lanpostu batzuk edo, ez? Baina gaur egun ja, unibertsitate ikasketak, masterrak, hizkuntzak, horiek guztiak eskuratzen ditugu, baina gero gure lanpostu hortan ez dago horren errekonozimendurik, ez? Orduan, justo gain kualifikazioak ematen dira ere emakumeek betetzen dituzten postuetan. Eta aztertzen hasten baldin bagara ere bai, nortzuk hartzen dituzten eszedentziak, nortzuk hartzen dituzten murrizketak, nagusiki lanpostu horiek betetzen dituzten horiek izaten dira. Eta horrek guztiak ekartzen duena da, hainbeste azpimarratu denez, independentzia ekonomiko horren garrantzia, hain justu ere soldata arrakala bat eukitzea. Hein handi batean soldata arrakalaren iturri edo hori da, ez da? Emakumeak zatikako kontratuak dituzte, gehien neurri handi batean, euren lan baldintzak txarragoak dira eta ondorioz gutxiago kobratzen dute, zaintza lanei erantzuteko askotan euren ibilbide profesionala baztertu egiten dute eta horrek eragin zuzena du soldata arrakalan, ezta? Eta hori da zuzentzen joan behar garen, egia da
aldaketa bat egon dala, ez? Begiratzen badituzu, ez dakit, 80. hamarkadako datuek adierazten dute gaurkoekin konparatuz aldaketa bat egon dala, eta lehen esan duguna emakumeak handi batean sartu direla lan mundura, baina zein baldintzetan, ez? Hori da, gakoa edo hori da konpondu nahi duguna, edo nahi dugu emakumeak lan munduan egotea, baina baldintza honekin eta euren autonomia ekonomikoa bermatzea, ze hori ezinbestekoa da, ez? Bizitzan zehar erabakiak hartzeko, bizi proiektu propioak izateko, Eta ez bakarrik lan munduan, ze baita ere gehitzen diogu jarretzen ditugula etzeko lan guzti horiek egiten eta asumitzen, ez? Eta hor bai nola eragiten du orain ez dela bakarrik barrukoa, da barrukoa eta kanpokoa oraindik behar dugulako horretan lan egin, eta baita ere horrek zailtasunak jartzen dituela guk aurrera pausak emateko lanpostu hobeago bat lortzerako orduan, ez? Agian ordu gehiago sartu behar direlako, edo badaudelako beste neurri batzuk oraindik kontziliazioarekin bat egiten ez dutenak, eta badirudi ardura batzuk bakarrik hartu daitezkela kondizio horietan, ez? Eta horrek bai nola eragiten du beti gu bigarren plano horretan geratu izana. Aldi berean, etxeetan sortu den hutsune hori, zaintzaren hutsune hori betetzeko, berriz ere eskuratu den eskulana, emakumeen eskulana izan da, askotan oso lan baldintza kaskarretan, berriki onartu da, ezta, etxeko langileentzako dekretu hori, ez da izan, gaina derrigorrez onartu behar izan den beste neurrietako bat izan da, Europatik hala aginduta, eta ikusten dena da berriz ere hutsune hori ez, bizitzak sostengatzen dituzten zaintza horiek emakumeen bizkar geratzen direla, eta askotan lan baldintza eskasamarretan horrek sortzen duen gurpil zoro horretan berriro sartuz. Bai, esan duzun bezala, ez, feminismoak historikoki aldarrikatu duen zerbait da, ez, zaintza erdigunean jartzearena, baina horretarako, behar da alde batetik, ez dakit bikoten artean konpromiso bat hartzea, zaintza lan horiek aurrera eraman ahal izateko, behar da baita ere enpresa mailan antolatzeko beste modu batzuk martxan jartzea, zaintza hori erantzukizunez garatu ahal izateko, eta noski behar dira zerbitzu egokiak zaintza hori ahalbidetzeko, ezta? Zaintzak izugarrizko pisua du, garrantzia du, eta konfinamendu garaian uste dut argi ikusi dugula, baina egia da baita ere naiz eta izugarrizko garrantzia izan eta pisua gure bizitzetan, zaintza barik ezin dugu ezer egin, ez dagoela ondo baloratuta, ezta? Eta horregatik gu kanpaina bat egin gendun gaiaren inguruan eta esaten gendun, baloratu behar dela zaintza, ikusi dugula izugarrizko pisua duela, garrantzia duela, baina feminizatua ere dagoela, emakumeak direla handi batean zaintza lan eta arduratzen direnak, eta horregatik zaintzak banatu behar dira emakume eta gizonen artean, erakundeen artean, gizartea osatzen dugun guztion artean, uste dugu, ez? Ze funtseskoak dira gure gizartea garatzeko, baina horretarako erdigunean jarri behar dira. Eta zaila da, baina ikusi dugu ez badugun erdigunean jartzen, gizarte modun ezingo dugula aurrera egin, ez da? Da, gainera ikusten da, datuek oso argitze egiten dute. Esan duguna, gu lan merkatuan gaudenean, kontziliazio neurrietara bilakatzen da zaintzaren kontu, zure lanpostuan, eszedentzia dela, murrizketak direla, neurri horiek guztiek nagusiki oraindik ere emakumeek hartzen segitzen dute, eta horrek adierazten du kontziliazio erantzunkide horretatik urrun samar gaudela eta badela hor ibilbidea. Guri interesgarri iruditzen zaigu alere, pixkat, ilunean edo negatiboan geditu baino, aipatzea badirela erakunde batzuk ari direnak neurri aurreratuak hartzen kontziliazio erantzunkide horretan urratsak emateko. Eta hain zuzen ere, Euskararen bueltako erakundeek norabide hori hartua dutela susmoa zen,
hori beti hitz egiten zen Euskalgintzako eragileen artean, baina susmo hori eraman da azterketa batera, Langunek Gipuzkoako Foru Aldundiekin egindakoa, eta bertan, baieztatu egin dena da, 10 erakunderen kontziliazio neurriak aztertuz, baietz, eman direla urrats garrantzitsuak azken urteetan, lidergoetan esate baterako aldaketa eman dela, maskulinitate berriak badaudela eta gainera emakumeek ardura postuak eta baituztela, eta ardura postu horietan laguntza izateko neurriak hartzen direla, esate baterako zuzendaritza dagoen norbaitek murrizketak ukitze ditu. Bestelako kontziliazio neurri legeak agintzen dituenak, baino haragoko neurriak ere hartzen dira. Esate baterako, ezkontziagatiko baimena, egun horiek hartu alizatea bertako kide batek edo zein konturako, edo ja zaintzarekin lotuagoa dagoen beste neurrietako bada esate baterako senidetasuna, ez? Eta horrek familia ereduarekin, zaintzaren banaketarekin zerikusia dauka. Guztiok ditugu baimen batzuk, gure senideren bat gaixotuz gero, edo zerbait izanez gero, egunak eta hartzeko, ez? Aukerazuk hautatzeko zein izango den zure familia, zera eta horrek apurtzen du pixka bat eredu familiar nuklear horrekin, eta bestelako aukera batzuk ere emate ditu, familia eredu berriendako ere beste aire bat dakar, eta halako hainbat neurri antzeman dira, eta horiek indarrean daude, gertatzen ari den zerbait da, eta argi importante bada, erakunderen implikazioa dagoela. Ez dela norberak egiten dituen urrats batzuk, baizik eta kolektibo osoarendako planteatutako neurriak direla. Eta frogatuta dago horrelako neurriak hartzen direzen tokietan, gero hobekuntzak daudela. Ez bakarrik emaitzen aldetik, baizik eta bertan lan egiten dauden pertsonak, gustura dauzela, gainera talentua, bermatzen duzu zure enpresan geratuko dela, gusture dagoelako, aukerak ematen dituzulako, zaintza albidetzeko, eta uste dut, eta gainera frogatuta dago, eta horrela erakusten digute, berdintasunean aurrera egin duten enpresek eta erakundeak, berdintasuna badala ez bakarrik justizia sozialarekin lotuta dagoen zerbait, baizik eta kalitatearekin, berrikuntzarekin, neurri berriak pentsatu, asmatu behar dira, lotuta dagoen zerbait, eta beraz, kudeak eta aurreratuarekin ere, ez? Orduan, uste dut gero eta gehiago direla bide hori hasi duten erakundeek, eta beharrezkoa dela gainera ikustaraztea, ez, horrelako adibideak, beste batzuk ere, atzetik jarraitzeko, ez da? Guztiz, nik uste dut azken finean ongizatea dela, ez? Eta eragiten duela gizarte osoan, gustora egoteko eta bizitza proiektu duin bat ere egiteko, ez? Ez da dena bakarrik etxe bizitza bat izatea edo, ez, gure inguruan dauden beste bat faktore eragiten dutenak. Nik zuek entzutean burura etorri zait behin egon nintzela Victoria Camps hitzaldi batean eta berak aipatu zuen zergatik ez diogun zaintzari balioa ematen, kontuan izan da gure bizitza osoan zehar behar dugun zerbait dela, ez? Eta txikiak garenean zainduak izan behar gara, eta gero nagusiak garenean askotan ere beharrak ditugu eta zaintza beharrak dugu. Gure ibilbide osoan, gero badaude momentu puntualetan gehiago behar duguna, ez? Eta niko horatzen dute ideia hori, errealitate bat da, ez? Eta denok dugun behar bat izan da, nola ez dugu zentroan jartzen eta nola ez dugu horrela identifikatzen, ez? Eta oso interesgarri iruditzen zait, egotea erakunde ezberdinak aurrera pausoak ematen gai honetan, ze hori da bidea, eta hortik lortuko dugu egoera sano bat eta gustora sentitzea gure artean, ze bestela jarraituko dugu beti, hitz egiten dugu erronka demografikoari buruz, baina ez baditugu hobetzen horrelako neurriak eta gure egunerokoa zaila izango da, ez, bizitza proiektu hori behar bezala eta gustora eramatea. Asuntoa da, guretzako zer den zaintza adostea, ez da? Zaintza, generoak zeharkatzen du ere, ez da, eta zuk igual ama bati esaten diozu zer dan zaintzea, eta esaten dizu, ume hau elikatzea, erropa jartzea, eta igual gizon bati galdetzen diozu eta esaten dizu, zaintzea da etxera dirua eramatea, ez? Nik uste dut zaintza dela askoz ere zabalagoa den zerbait, ez?
ez dakite emozioak kudeatzea, emozioak laguntzea, hor babesten egotea. Horrexegatik oso importantea da eta duen balioa eta garrantzia eman behar diogu erdigunean jarrita mugimendu feministatik beti aldarrikatu den bezala, baina horretarako gure balioak aldatu behar ditugu, ez? Uste dut dela, ikuspegiz guztiz aldatzea, ez? Baina argi dagoena da, berdintasunaren alde ematen direzen pausoak, erakundetan, enpresetan, berdintasunaren aldeko planak egiten direnean, gero eta gehiago eta pisu handiagoarekin kontuan hartzen ari direla, ez dago beste modurik, zaintzak suposatzen dauen guzti horrek, ez? Eta gero eta gehiago baloratzen ari da baita ere langileen artean, diruz ordaintzen ez den beste hori, ez da? Baldintzak izatea, ez dakit umeak zaintzeko edo adineko gure gertukoi zaintzeko, baina lanpostuan egoten jarraitzea, zeren eta nire ustetan emakumeen eskubideak lanpostuan egotearen berme horrekin lotuta egon behar dira, ez? Eta ez neurriak jarri lan mundutik ateratzeko, baizik eta zelan egin lan munduan egoteko, baina beste alde batetik zaintzeko aukerak izateko, ez? Zelan izan gaitezke guztiok zaintzaile alde batetik eta langile, ez? Hausnarketa interesgarria. Horrek ezinbestean eskatzen du gizartearen beste erdi horren implikazio zuzen bat. Bestela ez da bideragarri eta berriz ere sartzen gara, aipatu dugun zaintzalanen esternizazio, prekarizazio buelta hortan. Ze etengabe ikusten duguna gu behintzat argi xamar gainera da, lan ibilbideari eragiten dioten neurriak, kontziliazio neurriak, gizonek hartzi dituztela gaur egun kontziliazio neurri batzuk, baina horiek normalean ez direla izaten euren ibilbide profesionalari galga jartzen diotenak euden diru baliabideak baldintzatzen dituztenak, ez? Horrelako neurriak oraindik ere emakumeok hartzen jarraitzen ditugu, naiz eta askotan, ez? Bikote batean hitz egiten ari baldin bagara, biek lan baldintza antzekoak eduki bai soldata ordutegi aldetik, ez? Oraindik ere beste hori dago, orduan izatea erantzunkidea benetan, beste erdi horrek gizonen aldeak bestelako urrats batzuk egitea, kasu batzutan urrats bat atzera beren ibilbide profesionalean, eta etxean pauso bat aurrera ematea ere ezinbestekoa nire iruditzen zaigu. Nik uste dut ere arazoa dugula ulertuta gure lan ibilbidean atera pauso bat eta aurrera pausoak neurtzea, ez? Batzutan badaude momentuak eta bikoteak ere bikoteak edo erabakitzen duenean pauso ezberdinak dena ez dela bakarrik lan mundua, ez? Eta nola eragiten, gure bizitza proiektua zein ibilbide duen, eta noski lana bada hildo bat, baina baita ere lanari zein balio eman dion puntu batean, ez? Zer nolako izan den garrantzitsua hori bakarrik, eta ulertzea ere gure proiektuan badaudela uneak aurrera pauso horiek emateko, ez dela izan behar dena ja orain, eta igual momentu honetan mutila edo neska edo gure artean ez txandakatzea prozesu horiek lan munduan gure bizitzak proiektuarekin bat egiten dutenak, ez? Baina egia da lehen zuk aipatu duzun eta horretaz pentsatzen nengoen, egia da normalean gizonen kasuan seme alabek dituztenean horrek ez duela eragina euren lanean, kontra, agian eurentzako horrek adierazten du, ez dakit, helduak direla, eta kontra emakumeen kasuan seme alabak izatea, horrek kalte bat du euren normalean, euren lanbide profesionalean, ez? Eta zelan egin dezakegun hori zaintzeko eta horri buelta emateko, ezta? Eta gainera gauden herrian egonda, ezta? Ikusten dugu umeak ez direla jaiotzen, orduan zerbait egin beharko dugu
uztartu alizateko norberaren desioak esparru horretan, eta ibilbide profesionala, ez? Eta hori ez baztertzea. Orduan, zaila da, baina ikusten ari gara, aukerak ematen direzen tokietan, posible dela gauza biak uztartzea, ez? Bizitza profesionala, familiarra eta lan bizitza, ez? Orduan, hortik jo behar dugula, argi dago, ez da?